Bueno, lehenengo behaien hango egoera ikusi behar delako, zein den, ze egoeran bizi dian, urte guztian zehar eta udan batez ere. Ikusi behar da nolako etxe bizitzan bizi dian, behaien hezkuntza nolakoa dan, ze infrastruktura dauzkaten, osea, lehenengo hori da, ikusi behar da nun bizi dian. Eta gero, udan, ze temperaturatan jartzen dian, 50–55 gradutara iritsi daitezke, jatekoa, edatekoa. Minimoak ere etxe askotan ez dira betetzen, orduan. Ez da garrantzitsua, guk hemen denetik dugulako, sobran dugulako, eta iruditzen zaigulako, gure hondarraldea jartzea hori dela. Beraiek handik salbatzea 2 hilabetez, hona etorri, mediku azterketak egin, bai, gehien bat hori, bai entzumena, hortzak, begiak, dena pixkat behiratu, guri ez digu zer suposatzen eta behientzako pila bada. Era berian, jatekoa ere 2 hilabetez ondo janda bueltatzea, ja indar berrituak, ez? 2 hilabete azkenean 12 hilabete dira urtea, 2 hilabete guretzako ez da ezer behaientzako suposatu dezake. Bizi osoako aldaketa bat, beraiek 2 hilabete den pasatzeak ja mundua ezagutzen dute, beste ikuspuntu bat ezagutzen dute, beste kultura bat, osea 2 hilabetetan beraien ikaskuntza kristona da. Leiho bat erekitzen zaie? Esan nahi badago jende asko badaukana familia igual Europa, baina beste batzuk ez dute inor handik kanpo orduan. Handik atera, eta zer dagoen ikusi proiektu desberdina daude. Ez daukanak inor batean leiho bat erekitzea, ez? Honea etortze hori eta jakitea igual bere etorkizuna hemen egon daitekela, osea ez dezula zertan zure buruaian ikusi behar orain dauden egoran daudelako, baina bueltatzen badia ere beraien helburu hori da, ez? Bueltatzera beraien egon bat duten lekura, baina behintzat hori leiho bat erekitzea, eta ikusten hemen badagoela beste bizitza bat, beste etorkizun bat igual egon daitekela. Behaiek bizi dira laguntza humanitario menpe, klima menpe eta gainetik behaien herrialdean gerra bat dakate. Orduan azkenean beraiek ez dute ezagutzen garapen bidean joan mundu bat. Behaiek kanpamentutan, ja 50 urte dira hor daudela, eta daude belaunaldi asko ez dutena beste zer ezagutzen. Probatu arte ez dakizu zer den, eta ez da inbesteako, Iratsek 3 dazka, nik 2. Eta 4. bat, 3. bat, ez da. Ez, eta nik uste egitan lana ez du suposatzen, azkenean beste plater bat jartzea da, arropa normalian moldatzea dakaz, osea, esan nahi, beste plater bat gehiago jartzea eta zuri izango baliz 2 hilabetetan ez dea. Ez dezu inber beste munduko ekintza berezirik. Osea, beraiek hona etorri eta egunerokotasun bat, hemengo Euskal Herriko egunerokotasun bat ezagutzea bereintzako nahikoa da. Ez dezu udaran egunero plan ezberdinak egiten on bihar. Osea, beraiek hemen herrian, hemengo jendea ezagutu eta edozein ekintza xume, osea, egunerokotasunean bertan ja nahikoa da bereintzat. Bai. Askotan igual gastuak ere, ematen du beldurra, baina karo, gastua suposatuko du horrek, ez, osea, gastu bat ez du suposatzen. Esan nahi, esatezuna arropa, ez, arropa berria erosi barko, jo, zenik igual ez, guk normalean beti egiten ditugu gainea, bai eskolan eta bai ikastolan egiten ditugu deialdiak, arropa bilketak, sailkatzea ditugu, bisi-bisira eramate ditugu, normalean etortzen den aurrai, jazten zaio goiti bera, osea, hortan ez duzu gasturik. Mediku azterketak eta aztu, zehoik ere denak osakidetzak kubritzen ditu, eta kubritzen ez ditunak, badaude adibidez, optikak horeretan, berak doainik egiten dutenak, hori da, begitek. Bere aletxoa jartzearen, hori, berak doainik egiten ditu, bai azterketak, bai betaurrekoa jarri, urrengo urteko errebisioak, orduan, ez da dirua, zer da, plater bat gehiago, bueno, eta zer suposatzen du. Gaina hori, nik uste da, ipatu behar dela ere bai, hori, eta ez balitz, ez balguen nuke aurkituko edo benetan arazo bat dago eta diru bat jarri behar da, beti dago sare bat eta beti hitz egiten da, taldean komentatzen da eta denek hartzen dugu bere gain, ez du zertan familia nahi izan behar. Hori balin bada behintzat arazoa zalantza ez du zertan ikusteko ere, zer daukaten beraiekan, hauek hemen zer daukaten, egitan jabetzeko, ze suertia dakagun, hemen jaiotziaz, eta hola da. Orduan, nik beti esatet, zalantzak ukitzen ditugu beti hartzeko orduan edo, eta nik beti esatet, guk Fatma izena du gure kasuan, gure eskak, guk Fatmari eman dioguna baino, ikustuz, askoz gehiago dela, peak guri eman diguna. Motibo pertsonalengatik, nire aurren gamentzat bere eragina izan du da brutala positiboki. Orduan,
beldurrakin ezin dugu gelditu. Eta gero iratxezatezuna, azkenean sare bat da, eta beti esaten dugu, askotan igual jendean zalantza da, jo, eskeni oporreta juten naiz, oso ondo, lasai, jende asko gaude, eta igual aste betez, ez baldin baduzu zurekin eraman nahi, lasai, hortako gaude beste familiak, eta batzun eta besteen artean konponduko, edo nik lan nahi beti dago hitzeitia, badago moldatzia, badago antolatzia, ez izatea hitzakia, osea, egitan nahi dunak posible du lakarri eta gero ja jartzen dian edo sortatzen dian trabak pasako diala, denen artean, ez? Bai, eta nik uste dut azkenean hori, gure seme-alabek bai, hori, ikasten dute behaiengatik ze beste kultura dago, eta aurra hauek ite duten esfortzua, ez? Ite duten ahalegina honea etorri, hizkuntza berri bat ikasi behar dute komunikatzeko, janari guztiz desberdin bat probatu behar dute, kultura, dena, eta ze esfortzu iten duten bereiek, eta alare beti irrifarre batez erantzuten dute, eta beti haude prest, eta esatezu, jo, holako kasuak ezagututa esatezu, bueno, agian guk ere, ez dugu hainbeste kexatu behar, eta ahalegin egin behar dugu, lehenengo, nik uste jasotzen duten asko dara, gaina normalian adin berditxukoak edo izaten dira, eta eskolan nola, ze eskola edo nola irakaskuntza nolakoa denan eta nola dan hemen, ze garrantzi batei eta bestiai, zergatik, zein izango den bereien etorkizuna ez, Saharar haur horien etorkizuna eta zein izango den gureana ze desberdintasun dagoen, zer dagoen bereien zai han eta gureantzako hemen. Orduan nik uste hor asko beraien ikuspuntu asko aldatzen dela. Beti zaten da, gerra batek beste bat tapatzen dula, ez? Eta nik uste hori gertatzen dela, hauek azkenean hor daude, hainbeste urtetan antxe daude. 50 urte. Bai, aztuak daudela, nahi iruditzen zaite. Bai, 50 urtetan azkenean hemen aztuin da, beste gauza batzuk etorri delako eta pixka tapatu delako, eta gero igual 50 urtean ja ematen du beste herrialde bat edo eraiki dutela eta beraiek aurrera indutela, eskezin dugu aztuan kanpamendu batean bizi dela. Beraien herria okupatua da eta beraiek kanpamendu batean bizitzen jarraitzen dutela, duela 50 urteko baldintza berdinetan. Azkenean ez dute hortan aurreratu. Osea, beraien borrokan jarraitzen dute, baina aurrerapenik gabe. Guk hemen beste gauza batzuk, beste kausa batzuk iritsi zaizkigu, bizi ditugu eta pixkat alboratuta gatu diela. Horratikan, eta garrantzitsua ere bai, ekimen eta programa hori bai baien bisibilizazioa ematea. Etxean jasotzen deguna, eske ezin da hitzez esplikatu. Nik beti esan dut, nire inguruan daudenak, nire familiak, nire lagunak ikusi dute zer bizitzen dugun, bere argi eta bere ilunekin, eta lagunek zenbat maite dute gaixumula eta etxekoek ere, eta horrekin ja dena esan da dago. Horrek, nire ustez, bere irrifarra ikustea eta bera joaten denean, area iritsi eta esaten du, nik joan nahi dut amatxo ikustera, baina bi egun ikusi eta berriro banator lezora. Ja hori esaten dizunean edo iristen dienean eta matizun besarkadakin aztu iten da danan. Eta, netzako izan du da, egin duten gauzik onena.